500 bat neuk botako dut irekitzeko libreta. Pena handirik ez dite mango, kaduka berri zaiteta. Ia pixka bat hornitzen dugun mutiko horren errenta. Bestela hortxe kizkurtuko da errezelotan erreta. Hemen ustera noa jolasa, agurrare bat nahi. Isilduko naiz bainan ez nuke, inor isilerazi nahi. Egun sentiak aukera bera, zabaltzen bai diere nahi. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Eta Xabier, altzokin lotura berez izan duzu. Nondik noako ezin da lotura hori, ze harreman, ze guatzen zera guzti horrekin? Altzo nire herri, maite eta mitikoetako bat izan da, alde batera, askotan izan zelako bertan bertso saioetan, ia zegoratzen zin, da ize urtero. Da gero aparteko saio batzuk bebai, da orduan lagun arte bat, eta altzora ni beti posiko baten ez, da beste gai batzuk bebai, hori nien ez da ez gogoratzen, apaizkartzela bemongendunan, azkenengoa, da gero aurretik beste zeo zer horrelako bertso jarriak edo zeo zer, altzon, orduan neuri nango herri bat, herri batzutan topetan duzu lagun arte bat, baitxe zaituna eta zeuri behalako eragin batek jotzuna, eta ni altzora joateko desitan, egoteraz beti zeo zer motiboren bat, ez da? Da, orduan, gehi hau beltekuna zen motibo bebida, mendik altzoraino joateko eta zeo zer baina. Eta azkenengo saioa dantxein eman, hori hor gelditu zen, altzotarrak eta gogoratzen haze gure umie, oinezta umie, miren jaio zen, altzo kuadrile bat zen antorri zaten, da beste behin betorri dira, da hartu batzuk sortzen die, estua da gentiaz bata egiten dozu, eta kariño bat hartzen dozu, eta kariño bat emotozu, eta hori hor dago. Da bertzolari zik hori xe daugan, hori pasuzia da hainbat lekutan pasuzia da hori, eta hori da gauzarik onenetarikoa. Saioa astu itxatzu, baina konezio hori, herri askotan urtero deitu zuen herrizetan, ez dutzu deitzen, horretan konturatu nintzen, honek bertso gai bagarri, ez duzte egiten, neu persona moduen, hori estimagarri da, da holako herri asko dugu, ez torren bizute, asko estimitan da hori, da gure bertzoi bileran, da danari pasako jaken hori, herri batzuk holako bat eta horren bete itxezaitu. Da beti dugu zuz horrek lagunek eta hori lagun artiro. Bertzolari gizarte modu bat da. Da nire gizarti eta nire sozializazioa esaten dena hortxe izan da. Da bertzo eskolena, bertzo eskolena hori izan zen, ez bakarri bertzo eskolia lagun arte bat sortzen zen, da lagunek eginen betiko, da ontsi leku askotan, da orduan gogoan dekozuz, baina jenti da hor, da jente bat, lagun arte bat egin zen dune, eta jente bat kariño hartu zen eta kariño emoten zen, da berzuteik aparte. Altzun hori xe, paseo izin jat, da lagunek. Eta zein izan die altzoz aparte zure herriko itunek? Asko zan behiko nuke ez, Naparroan esaterako ituren. Iturenen, urtero edo inauterizetan edo zelan da, joaldunen egunean,
eta Baskari bat, eta, bueno, han bete jezan herriko etxietan, da ban, lantzin, urtero jaten nintzen olakon baten, da, bueno, ez da gibanik. Ero Bizkaien, asko, gehienak, hemen Bizkaien ebilina zena, asko. Nero erreziek eurek, ondarru, legeiti joan, bai batzuk itxi hau, Bermion urtero zera, gero Erdal errezitan bai, sortzen ziren, Erdal herri guztizetan egun da, alako talde bat edo bertso moide bat, hasi santurtziek eta zesta eta portugalet eta bertso Baskarezek eta nintzat horret, da jente oso entrego izaten da hori, jente inkondizionala, Euskaldun barrezi eta ozen lekuen jente inkondizionala izaten da, eta deitzotzu bertzolari zarilako edo Euskari inguruen da orduan sortzen da hartumun handi bat, hemen Durango aldien hainbeste herri, lehen esatareko Bernago izitezen bat, Tome Garratzaletan joate ginen, eta bueno, oin ez da ingo dolako hauzuetan gero azkena amaitu zan hemen astei dago jatetxe bat, da nik bertzolaritze itxinotzenin, Europe taberni eta jaizek eta izti ere bagien da joan, eta ni egin gari, ez zu espasatuz, bueno, esan horretik izango, baina joan, ez da, horrek, hemoren jotzu, eta asko, herri asko, laurotan, ni abadek izan nintzenetik lauroak loiun daun hauzu baten, urtero joaten nintzen, da urtero gehien joan azena hori izan da, eta hangoak, neu abadek izan nintzen, eman eta bi urtea, ez da hango umie, gero nauzin, eta neu abaden, eta ez da bakarri bertzota joatie, neure bizitza guztizie barriro berreskuratzi eta barriro ekarti eta barriro neuan sentitzi eta hori dana batera pasetan da, eta ni publiko batzuen aurrien, enaz publikoen aurrien, oten naz neure sentimentu aurrien, da hori altzora joaten azenien hori pasetan zat, enaz herri baten egoten altzo nire sentimentuetan dau, da orduan posik egoten az. Da beste batzuetan, gitxia egin duzu, apur bat bilurrez, lortu egin duzu bihar bada, eta gero zoaz, sentimentu positibo, ilusioz, jenti ikusteko, eta, bueno, holan, gazte izen askotan izenaz, gazte izen, horize, bertzola ez joan biltzen garien, ibilbide edo zirkulo horretan ez da, eta leku batzuetan, geratu egin jatzuz lagunek eta lagunartik, ni bertzo eskoletan batez be sentidot hori, bertso eskola, zinak ziren, bertso eskola modu eta baina geroan sortzen zen lagun hartie, hori antizia zen. Tolosan gogoratzen azolago ikastarotxu bat nahiko luzi, eta lagun arte bat, oin sakabanatu gara, baina orduen esan bertso eskoli bakarrik, zer gehiago zen. Zu, Bizkaiko referente bat zera, azkenen egin dezun lan guztikatio, kantau dezunak atio, tradizio bat, transmisio zati bat zelako. Zutzako ze izan da Gipuzko? Zarek hor beste referentzi batzuk, beste era batzuk, abesteko beste mundu bat. Ze izan da zutzako Gipuzko? Gehien ebilina zen urraldi, Bizkaien asko, hortxe. Baina Gipuzkoan, Gipuzkoan da Bizkaien, Bizkaien asko. Orduen, nik alde horretan, aldatzen eban, zera, erregistroa, Gipuzkeraz, nik Gipuzkeraz nahiko errazen jot, orduen, eneban igualde guztiz total egingo, baina errazen jot, esate batera gogoratzen haze, zaldibin izinabe, are bordieke, zelan da, horre Mexikoko, Mexikoko plaiz edo loko baten, izin bat, borda, borda bat, mentizen, negue, edurre, da han, borda baten, lizazo eta neu, apurra modun beheroan joan, eta bizok, da han mendi baten, edurre zen, inguru belten, da lehenengo tiro plato egin, da gero Baskal eta Baskal hostie, egin du saio bat da grabatu geratu zen, zerak belokik, Pantero Joliek grabeuan, edo arizek pasa usten, da grabazioa ez da honuna, baina ondo ulertzeko da nik gero, grabazio hori, idatzik, webgune bat
zabaldune bat, da hor webune horretan, amoriza.eus, hor itxi dezagun zirkulua eta hori, grabazio hori, han, ipini bat ez da. Da, gero, horretan hazintzen, konturan zintzen, saio bat, hasi ginen, 8 txiki zen, normali 8 kontu zen, ez? Lehenengo saioa 8 txikien, 8 txikien egin behar dira. Grisazo, beti presa, 8 txiki zen, koño. Doinurik aldatu berik, engo ondun hor dugete edo. Doinurik aldatzari pentseu ez. Da, egurrien daun, gero bigaren saioa, atzeden baten, gero bigaren saioa, 8 kontu zen, baina bikutzuk ez da. 8 kontu zen, hasi ginen, da ez da gizen bat, doinurik aldatu berik. Da, gero azkenengoa, puntu, hau da, 3 saio, igual, kantu erengo ondo zen, pare bat ordu. Doinurik aldatzari pentseu ez, deino bezkatu ez, doinurik aldatzeko. Orduan horrek ez esan gure dugu, nik askotan, orduan hasi zen une bat, doinu aldatute, nik izatela, bizikleti pintxe ospezia, zetako aldatuko eta errobedio hau ondo bado bat, gero hasi ginen aldatzen aldatu doinu eta zetan amaikun bio lehenko, hemen gabizene horik, doinu aldatu, hori zen genuen, hor dago, da izen zen, saio bat hori, orduen, engen du ganera dana iketan, saio guztizia. Ez da, puntuetan igual, baina, saio guztizia iketan. Orduan horrek esan edo, nik gipuzkeraz iketan, ikata, ondo da minetan. Orduan aurkitzen itzen, ondo, horixe, debarroa, horixe erabagin eman, zalantza horixe, beti inguzuat gipuzkeraz, datan opusik eta tranquil, etxeko modu nahi, are gulertu, esan ontzat hartzen, eta zelan aldatzen diene, hizkuntza, jentien balori edo, arrasaten egon zan, pentsatot, askue, egon zan, abade edo, enaz ondo goratzen, baina askue gidazten dau, arrasaten, sasoi baten, bere sasoi, protesta bat egon zala herritarren gandik, arrasate Gipuzkoa zan, Elixas, administrazioz, orduan, etorko zan, Gipuzkoa bat etorko zan, ara bade, eta ere gehiagoan Gipuzkeraz, da jentiek protesto joan, honek beste izkera badakarruna, eta, handik urti eta, alderantziz. Horixe, Gipuzkoan txien, ez, konfiziantzi hartzen dozu, eta lehenengotan bilurrapor bat zelan, ni lehenengoz Gipuzkoa holan joan itzen nien bertso saio bat entzuten lopategi dazpilega saldebiko elkarte baten. Eta neue, euren arrimura, baina entzule joan izen, gero nepe zozer kanteko nago, baina entzuten, ondino, neure debute egin aurretik. Eta gogoratzen az, beste urrengo handik laster, beste alkarte baten ipine egin zan, Lasarte, eta ni, Lasarte orduan jainkoa zan, bertzolari zan. Da ni, euro izan da, batzuk izan da, hemen txapeleri bat, joinago apro egon bizu hemen da, hemen ia zelan Lasarte ez da, ondo, ondo, eta sozide baten aurkitzen duzu, konfiantza bat, eta, gauzu batzuk, bertze batzuk ez dut ondo urteko, ondo, baike, edartu baina, horixe, probatzeko ekarri egu, ez pentsa, eta, ondo, eta, gero arrezkero saldi bintzema da, alizema bier, Jesus. Orduen hori, nitzatik Gipuzkoa, eta Nafarroan bilina zen herriz, da batez behitunen hori behia, etxien, ikusten dozu, jentie, ganea, Nafarroan jentie, zabalagoa edo, noblioa bestot esango, gehiago erakusten dugu, posa edo, zozer, gehiago erakusten dugu. Gipuzkoa horretan neurtua izin da, oso neurtua. Da, Bizkaizien emonkorrago, generosoago, txaloa joteko eta hori. Gipuzkoan txaloa lortzeko, hortan konturatu nintzen da hori lopategi pesatu zen. Gipuzkoara sartzea zenien kontuz, Da hor, mugie, zatera goñatin, hori debarroa, naizta Gipuzkoara zaten du, horrepe, txaloa joteko eta horretan, oso zera. Pasatu legazpire eta han txaloa girebazteko, hemen, da diferentie. Da hemen kostatik joaten bazara Ibarren, da Elgoibarren bondino, holan, deban, itziarren gehiago, begirada kritikoa. Gehiago. Da orduan,
horrantza, pixkate kontu zoze, bankizien, baina hori konturatzen, hemen txalu gitxi gotan da, txalu da. Da gogoan dagot lopata egaz, oi hartzunen, nire lehenengo holan barruen keskarik handizinetarikoa, gero posik handizinetariko zelan bihurtu zen. Oi hartzungo herriko jaize ziren, ez dakiz zer, lehenengo probak, ididemak, eta gero berzo saio bat librin frontoien hormien kontra eta lopategi eta bizo. Gente pilua, genteza handize hori danak da oso berzo saio bete izan da oi hartzun de dana handa. Hase ginen kantetan da gure uste nagoa gaine, nio gozazun txalori joten, da berzo bat amaitu eta beste bat zikuen aurrera, eta beste bat zikuen aurrera, eta nik barrotik eta lopategi probeta zer izan, eta arek igual getxua jakin gain egiten, jode, hemen ez dago eskabiz azartetan, edo eskabiz jo handik, jo hortik, jo idizen agarratik, jo herritik, jo onbestetik, eta reazinorik holan eskendune, atentzio danak adi, amaitu zen berzo saioa, da alago txalo zaparradarik, ez donik entzun, hau zer ezen doko, bizo lopategi, honek, bizi miliardeik jo biharreko txalo guztizik, azkenean ordezu zakar da. Ezin zen, tenzio handiko saioa eta gero ustez ondo genbizene honik, eskabiz, ondo gabiz, baina, ez eman jurari txalori joteko bertzora, da hori gero hainbat, hausotan oi hartzunen, da azkenien, baina, da saio hona egin duen, da horregatik egin nengoen, da azkenien, hori izan egitzako, betiko geratu zetera, oin bezala gogorazen dan hori, frontoi ebe ikusten hau, genti ebe ikusten hau, danak olan, da neure barru eta neure buru ebe ikusten hau, da lopategi behitzen otzen, da esan eizo zer baltza esatek entzun, eizo zer aprobatez lortzen daun, igual egin gonden, hiru ordura neko saio bat librien, holan, hortan diferentzi handizamarra, Bizkaikik egitu, Bizkaikoa jente emonkorrago da, bertzoa gona edo txarra edo zera izen, txaloa joten uberizea izan da. Gipuzkoan txaloak irabazteko einen bizan. Eta sekulatuko bat zaizu, zuk botatako bertso bat norbaitek bertan buruz ikasi, eta gero zuri esaratea. Hori hor daugat kasu bat, harek alkarrezita bat merezi golobe. Hemen Gerniken, Durango nekoan kaixo izeneko kafetegi bat, oin jarraitzen dau, da bertan, usa bazan, bertako nagusia zan, bazarrezien izena kakatza bada izena, kakatza, bazarrezien, bada osbi, amoroton bada bat, eta berretun beste bat dara kakatza, pelotarize, da euskaldun bat, berretxukoa, da gu berbait egin duen kafi hartzen dara, joan da, Andri, eta pelotarize izan da horrek historia guztiak, eta handik urte batzutera, egun baten holantxe badinozte kakatza horrek, kakatza ez da izena badakit hor apuntetu egiko, baina nik zure debuteko bertzuek gogundeko edaz mordue, da nire debuta izen zan, 1976an, karatzeratik 15 urten, 16 udaberrian, Gernikako jaialai pelotalekuen, da ikastoliek orduen, ikastolie bero-bero zegoan movimentu hori, eta ikastoli antolatutako jai batean, oskorri da 6 bertzolari. Da niri antxe neban debute. Bertzolari moduen, jenti egizen itxi asko bertzolari ziban izena, baina antxe lehenengoa eta dinozte, nik zukan kanteu zentuzenak batzuk buruz daki, baina zelan, buruz neukan, bai, gehatzen nintzen, ordutik gona, 76-tik, hori izango zen, oin 7-8 urte. Hain beste urtera eta, oin erratirote da, bera tabernatik, bizide bainetan.
Andri eta bizio egon ginen, detorri, da neu gehatu nintzen oran, dordiote, bai, Da bai, lopatei ez kantezen duen, da bai, lopatei azkena du kantezen, da zuga erantzu zentzonaz da bakarri kantezen duzena pea, huelgan dauzen zerak eta gero oskorri horre egan. Nik arepe, miaminen bilenin arepe kantan ikunda gogunek zan oin, are iztugaz gogun, baina beste batzuk bai, gehatu nintzen, joño, etxea torrik eba, handia, zu, hortze gogu handeko zen bertzuak, jasoko batzuz da, hori politxe simbolizak eta joan izen barriro eta, zu, olantxe, zuke horre kante guztuzuz neuri, gogo handeko zuzenak? Bai, apur bat pentsate, zu bat pentsazio apur bat zeintzu deko zuzen gogoan da, etorreko nazengo baten da grago inkuz da. Bai, nik ontxe, nik horre gogoan, nik ontxe egaz horre gogoan, nik horre etxatez. Kante guztuzan, da hor jasuta dagoaz, horre, itxi dezagun zirkulo horretan, webune horretan, itxi dezagun zirkulo horretan, jasuta dagoaz, da esan da, zelan gertatu egiten, jasuta dagoaz, eta gitxienez, bertzo osoak, 7-8, bai, da beste batzuk, astu dugu ez dela, miamin bai, da erdizke, beste mordo bat, asko, da zelan, beha pelotariz izan, gaztie, da hamen zuberteu egotie, miamin jo dezan, udan edo, udabarrezen nuan atorri hemen zubertu, eta bera bertzo zali, eta joan saio antzutera, da hain beste bertzo gogoan jaso, da gogoan oki, joan, eta zelan oki zuzuk horrek hain beste denporan gogoan astu bari, nik horrek miamire joan da, hango pelotarezin da gero inguruen, nik horrek kanteu ikenen da holan, betiko geratu zetazen, baina batzuk astu zetazen, niretzako hori izan da, hainbeste urtera, hainbeste bertzo gogoan geratzi neure lehenengo debutetik, niretzate impactante izan da, eta gizon hori bizi da, eta nik garari, egin nozio alkarrezketa bat, haren buruek zelan funtzionetan, ze gazte izan, pelotariz izan, da orduen pelotariz eguken, beste fama bat, hor markini aldien da, trago luzi, eta holako pelotari bat egetorri jolan jasoti, eta joño, hori ze pasu zian, da bestela, nik kantetako bertzuetan bolan, esan bai, nioz bat ematek, gogoan degotzuk, gogoan degot ormaizte egikoa. Nepe baite, beste batzuk, telaskautxi hori gogoan bertzu, erdi, ze han frontoi da, zubizien azpizen, da agurre, saio bat egin da, agurre kantatzeko zerin, da zein izan agurre kantatzen, da zuertu zen, trena pasitie. Da trena ganetik doan nien, ez da zarren zuten, da geratu inbiar zen eban, geratu nintzen, da trena pasu arte, geratu nintzen. Da gero, hori pasu zen nien, bertzua beste modu batera kantonua, beste kantonua. Da bigarren partia izin zen kantonu bana, Bizkai aldean kontatuko dut gaurko mirari aparta, nola bizirik gelditu ginen trena gainetik pasata. Da hori kanteguan, laskautxik neguan onduan da. Hori da, lantzin behin nepe holako azuk, bakarrik izan, lantzin behin, zailo guztu izan baina lantzin behin. Hori gogoratu usti, bate baino gehiago, jode, trena gainetik pasata bizirik gelditu intzan, Musika, zeizan da musika zure bizitza, zeizan da zure bizitza? Musika nire, ni musikari ze, enaz izan, zera, orduan alde horretatik, musika guzteziak, kantatik guzteziak, kantetan be, nahiko trebie izenaz, ritmo kontuen da, enaz oso trebie izen, beti akapela kantu dugu, eta orduan, baina nitzat, musika, nik gaztetan da, orkesta bateko, zuzendari xeti edo piano joten hasi nintzen berandu zamar, ordurako eskuek apurten egizan esku pelotan, da orduen berandu zamar denitzen ailegu nahi edo buruek emote eustan lekuraino zezostin atzamarrek, baina piano joten hasi nintzenetik, peroti eta dan eitxinean, hantxe,
piano jotiaren, da ez egon aukeran diri seminarizioan, ze asko ginen, da piano libre, arrapen bizan piano zaura, nik libre egon piano guztizik arrapen, dantxe moguna. Orduan, alde horretatik, nik musiki entzun da kanta, eta gero seminarizioan bertan, nintzen korukua, egon eskola kantorun bat koru zabal handize, beste bat eskola txikitza Gregorianistek esaten zakona, Gregorianu kantak duen talde bat, orduan, nik seguru nau, nahi piano joten, habilidade gehiago izen banau eta holan, hortik joagoan izela itzuen azkeneraino. Baina, neure muga nuku zen, da alperrik izan. Da organu joten, ezin eban, da alde batetik ezina izango zen, neuen itzerago gauze, da beste alde batetik hori gero, sarri eukiot kontuen beste batzuekin berbaitiko, nik esko egumetatik, esko pelotan, honek artikulazioa eta honek, aile honitzen tope batera eta ezin nuen abiadura gehiago hartu. Alperrik egiten nintzen, da ezin nuen, da orduan, esku pelotie, smartik pelotarik piano jole bada, baina pelotarik gehiago oin, aregaz inoz olako berbaldi bat, baina pianiste honak ezeli, pelotari ibili danak ezeli pianiste honak ezin. Da orduen, gero, gurasoekin jabar da, ze instrumentu eta abar da, pelotan da abila eta, dana da ondo, baina pelotan jokatziek gero, musiku izeteko edo musikari izeteko krini badakar, horrek nahiko inkompatibilik die, zeu ikusi, baina umile bazkenien bialtzen duzuleko eran joaten da, eta esku apurtuko du, eta gero ez dut balizeko. Niri hori zipazu zaten. Orduen, futbolak azen baten, bankia apurtuko zu, baina eskuek ez, bankiaz, beste, baina musikarako, gehiarri joten baztinitzen, baina ezin eban, nire atzemarrak ez eben erantzuten. Eta potolo bat, handitut, erdi eskumie lodizio pelotik joten, eskerraz, nahiko ondo manaketan nintzen, baina 12 urtea zazin nintzen piano joten, fraili da sartu nintzen, apundu nintzen, ninduen epini, da bastar guztietan peloti hartu eta eskuaz. Da seminarizioan ipini ninduen erako 13 urte edo onartu ninduen erako piano, sartu mizan piano bate izendatu bakotxari da ordu bat, eta banituen 13 urte, eta 13 urterako eskuek handituteneko zanik, berez be. Da hori zipazuzaten. Baina, esaten doana, nire musikak rina hain zen guzteu hain beste hori, gogoratzen az, gaztiek, igual, orduen ondi 15 urte, gure irakasle batekoan musikan da nahiko aditu eta influentzia handizamarra eukezena musikari eta artistekin, dekarri behan atxukarro piano joten, kontzertu bat emoten. Joakin atxukarro. Bera, orduan gazte-gaztie, baina, oin laro eta 12 urte bat ekostan ikiru, nik 15 urteare, eta 4 edo 5. Eta kontzertu bat, nik horzi moduena jotiaren eta zer eta. Haren moduen joteko da, anantzera joteko abilia deikio, nik hartik joan izan. Ziur. Baina, balizio izan doz, mozamen horre, denbora utz bat agoni, ipini izozari YouTubeen da entzun, da nik gozeu egin dut, eta hortik. Baina, kantetako, atzo bertan, kapela kanteno bane, horre, lasterbidea izeneko presoen inguruko, ekimen bat, hemen, abadinon, ez da abadinon beti egin izan dat, baina, 10. aurten izan dat, azkenengo haikie, pentseo ben, da gero, zelan, azken ziega izan zen, da handi edu alde, eta negu beste batzuk tartien ibili ginen, halako gogorapen moduen, eta handi edu alderi eskerron moduen omenaldian zera, jaialdi bat, abadinoko probaleko bete-bete izaneko handi eta zabala. Kapela kantenuan, handi edu alden kanta bat, eta gero, neure berzo batzuk, Euskal Herritik aparte, Euskal Herritik aparte, mila legua, bitarde dolan. Neu kapela kantetako, neurera anarkikoan, ondo moldeta, baina tresnak inda beste talde batea sartu gizuni, errekin modetan da hori ez dago konfiantza hori enaz musikaria. Bertzolaritzen, doinu barri batzuk sortu izan dituen, eta pixkat ideia hori izan apur bat aldakuntza dugu, variazio bat emoteko. Entzun da neukan,
lehenengo mito hori aprobak handitzen hasi nintzen bertsolaritza berezkoa eta bar da hori eta munduen bakarrak eta hasi nintzen entzuten da jakiten hau mundu osoko fenomenoa dela, batzutan galdu injala, mundu osoko fenomenoa dela, bat da improvisetie, da entzune ban partu balen badagoela eolako modalidade bat, bai improvisazioa, eta gero azkena errepikatzen dan doinu edo forma bat, azkena beti errepikatu jena, azken puntu eta. Hori, behian duziatzen oso interesgarritxe joño. Hori hona da, puntu bat egoki urtzen badau, jentie gero puntu hori errepikatzi eta hori interesanti behian duziatzen. Da orduan horti dauz, amarreko handi batzu sortute, azkena errepikatzeko moduen da, pixat hortik. Da gero doinu apur bat aldatu, zer dana zan sortziko handize, sortziko amarreko handizien, lehen beba egon zan, baina doinu batzuk, eta orduan, doinu horiek izan nuena, tran, hori, kartzelan sortu eta taulako batzuk, eta ero, amarreko txikize, bebai, agur zagar beltzaran, daulako doinu irregularrak esaten dienak orduko aragoetatik, oinek edo puntuek gehituz da bitartean sartuz da, pixkate, variazio bat emotiarren hori. Da luziena, nire luziena, naufragoena izango da. Ez, hori hori erabilinean, da hori erabilinean erdiko hiru puntuak diferenti egizeteko ze horren ikusten otzen, balizio lantzima, baina gero, txapelketara galego zanien, naufragoaren berzoak da itxaso hori dago zatara da. Enitzen eusartu hiru erdikoak bar diferente egin zepentzten hau negatibotza joko dabe. Hemen, balizio bardin hile, asko hile, da enitzen, baina berez horrek erdiko era diferentien, erde asko eta beste hizkuntza batzutako asko di modun, ikusten datzen, baina enitzen atrebidu. Da hori, orduan luzienan igen joan hori zira da, eskematen hori da, amarreko handizi baino sortzi silabak izan bakarrik. Orduan, bai, eta nahi joan doinu batzuk barrezek eta luzie, baina hain luziek, ez. Gero, luzien egiteko beratzi puntuko luzie, eguan gendi beta, inoz egiten du, baina batez be, nik tanopatei txapelketa batzuta, beratzi puntuko laburre, hori da. Hori da, luzie, azken baten puntuek alkarreganen gehitute, badaz, betelan bat einez, baina laburre, aluda. Da, nire doinuek neurriz topi hortxe naufragoan hortan dekie, eta gero variazio batzuk horrein joaz da doinu batzuk geratu die eta hor dabiz da, posa emoten da, eta euren helburue bete ben batez be bakarlan eta hori plazan be zarriken alegin juzina horretan beste kolegak konbentzitzie beti ez da izan erzera, guk txapelketan egiten dugun alegin plazan be batzutan zaitxik ez du egin ez, apur bat, eta orduan alegin baten bizu eta diege eta inoz, nahiko sarri, bakarrien epinina beni, urten dute edo neure doinu horretako bat, edo horako apur bat, zehozer, txapelketan engo neuken antzera erakutsi jentieri, baina hori ez da hainbeste plazetan apur bat askotan zabizilako eta horrek alegin bat eskatzen dugu edo, hortan neban arrakazta hundirik izan, neure sasoien ibili nintzen akin. Azpilagari ez zen gizun hori izkatu, lopatei ere bai, baina lopatei apur bat, itxio, baina esan zagaziko jode egin joza, txapelketan, baina ez da. Nik egin izan du azolako batzu, ze dauzteot, egin bidela, txapelketan egin dien araginek, plaza baten, batez be, plaza pixkate importante, ez da, altzolako plaza baten zartle, joño, zozer, alegin apur bat egin, diferentzia bat zati, ondo ikusten dut, horren aldeko esinaz, da egin izan dut. Baina, beste egiten ez nabarmentzi betxat guztetan. Hau, ze erakutze biopa, eta horrek horretan. Eta zuk,
Bizkaiko doinu tradizio hori eta Gipuzkoako doinu tradizioen artean desberdintasun handi ikusten duzu? Nola ikusten duzu hori? Ez, hainbeste. Ze guk hemen Bizkaien kantetazien bertso doinuek eta Gipuzkoan kantetazien doinuek nahiko saunek edo bai, zien nahiko saunek eta doinuetatik ez dut ikusten. Igor doinuetan erabiltzezin doinu komun zamarrak. Eta ero gitxi asko, Gipuzkoako bertsolarizek Bizkaire etorten ziren ezaren doinuek, ekarte bezan da, ikesten ziren edo, izen ez nik horretan ez dut hainbeste. Da gero doinuek gitxi aldatzen ziren sasoiaretan. Doinu bategaz, hori nire sasoin be, doinu bategaz, Pello Josepe badago, Pello Josepe gaz, hor da, gero boladak egoten dieta, baina nire doinu ikasizietan, doinu tradizionala nahiko zaunak, entzatezan ustapide erabiltzen zitunak, basar erabiltzen zitunak, hemen Valentine behita doinuetan, aurretik arak erabiltzen zitunak, nahiko doinu errazak eta tradizionalak ziren, horretan ez dute alde handirik zoman, ari eta doinu barretzen bile hasi ginen arte. Edo doinu zarretan aldakuntza bile ginen arte, baina hori nire bertsolari izan aroan gero getorrezan aldikada hori.